Goizeko 8 aldera iritsi gara Bidarraira 56 mendizale. Taldeko 9 lagunek ibilaldi motzagoa nahiago zutela eta itsasura joan dira. Ibilaldi luzekoak infernuko zubia igaro eta aldapa gogorra igo behar izan dute lehenengo Artzategiko lepora eta ondoren Artzamendira. Azken dantza hau maitia. Artzamendi Lapurdiko mendirik altuena da, eta horri zor izango dio hegaldiak zuzentzeko tontorrean eraikita dagoen instalazio itsusia. Haize zakarrak penatu gaitu ibilaldian zehar. Ondoren, historia aurreko nekropolia duen mehatzeko lepora jaitsi, Mondarrainera igo eta itsasun bukatu dugu ibilaldia. Txistulari hotelean kafetxo bat hartu ondoren, San Frutuoso eliza bisitatu dugu eta Mondarrain aldera abiatu gara. Etorriko naiz betikoz zure ondora. Itzulera beste aldetik egin dugu. Malda eta Errekatxoak zeharkatu ondoren, Laxia auzora jaitsi gara. Errobi ibaia jarraituaz, Pas de Rolanden argazkiak atera eta itsasun bukatu dugu ibilaldia.